Inauteriak heldu dira Euskal Herrira. Ituren, Zubieta eta beste zenbait herritan ospatu dituzte dagoeneko, baina bihartik aurrera beste 11 herri murgilduko dira festan. Otsailaren 25ean ekin zioten inauteriak ospatzeari Uztaritzen Lapurdi. Hartzaro jaialdiari hasiera eman ziotenean. Inauterietako ohitura berpizteko asmoarekin jaio zen festivala, orain dela 15 urte. Hartzaro festivala duela 15 urte sortu zen, eta bere helburu nagusiena da euskal kultura berpiztea jauterien inguruan, eta gazteai kultura hori transmititzea. Astearte gizena da egun handia Uztaritzen. 250 bat aktore, musikari eta dantzarik hartuko dute parte egun horretan. Astearte hori da jauteriak beraz, eta hor egiten dugu pesta handi bat, denek haien gauzak ateratzen dituzte eta denek elgarrekin bat egiten dugu pesta horretan. Beraz, hasten da Hiribireko plazan, Siagolarden gutitan, Old School Funky Familierekin aurten da musika talde bat, eta hor egiten dugu zanpantzaren hauzia. Gero badira Jobiko kaskarrotetako dantzariak, dantzatzen dituzte maia dantza, animalen dantza, zirtzilak, hor dira uzariztarrak gehien bat, nun heldu diren denak batera, denak biltzen gira bat egiteko. Baina festivalaren karietara beste 11 ekimen antolatzen dituzte, mintzaldiak, erakusketak, dantzaldiak. Aurten berrikuntza bat da bizkia euskalduna dela programazioa. Egin dugu ingurukoetako sorkuntza hainitz eman ditugu Uztaritzen, jendeei posibilitatea uzteko horien ikusteko. Hasi zen joanen ostiralean, itzali batekin, Beñat Zintzogarmendiak eginik, berak duena erakusketa hori egin. Jauterien historioa eta euskal kultura hori esplikatu digu. Gero izan da larun batean sakratua eta bi aizpen kantu emanaldi bat. Eta hor behiz badugu kontzertu gaualdi bat, hasten dena asteazkenean, antzerki bat bada, Geik Hubert taldea. Ostiralean behiz kontzertuak, hor gehiago gazten dako idekia, baina beste guztientzat. Entzatuko gira egitea estilo desberdinak jende gehiena biltzeko. Eta larun batean izanen da dantza emanaldi handi bat. Dinarazi dugu jauregitik, ezpela taldeko sorkuntza behia, Enzifon, bi dantzari gazteen sorkuntza bat, eta Gernika aukera Donostiak konpainiaren dantza emanaldia. Eta gero izanen da igandean behitz, hor da gehiago Uztariztarrei, txilindron lehiaketarekin, gero bada hor kantu txapelketa gure irratiak antolaturik, eta bukatzen da mutxikoekin kaskajotak agurtzen ditugu latxan. Hori bai da Uztaritzeko indar bat, kaskajotak baditugu oraindik, baizik mutxikoak dira, tradizioan egoteko, eta gero jan dugun bezala ostean jauterikin bukatzen dugu festivala. Jendearen harrerarekin oso gustura daude antolatzaileak. Hor larun batean ukan dugu arrakasta handia, guk ez sakratua emanaldiak eta etxegoien aizpak ukan dute arrakasta handia, egin dugu ahontzako elizan pastu da eta dena betea. Eta espero dugu hori segituko dela bihar antzerkiarekin eta ostira larun bat eta astartean hainbeste jende izanen dela. Beñat Zintzogarmendia historialariak antolatutako Euskal Herriko 7 lurraldetako inauteriak erakusketa Uztaritzeko Lapurdi zentroan egongo da ikusgai martxoaren 8 arte.